Bueno, gracias Eva. Eskerrik asko. Eba, eskerrik asko. Guztioi hemen egoteagatik eta eskerrik asko ere streaming bidez jarraitzen ari direnei haien lantokietatik, etxeetatik, 200-300 pertsona daude online. Eta ez ditugu ahazten, Ez ditugu ahazten, ekitaldi hauetan ere ez. Mistoak baitira. Beraz, agur bero bat, guztiei eskerrik asko, parte hartzaile guztiei ere, egun hauetan, egun eta erdi honetan gurekin haien eskarmentoren berri, eman digutenei, hitzaldiak egin dituztenei, eztabaidan aritu direnei. Hain zuzen ere, Ebak esan bezala, Eusko Jaurlaritzaren helburuetako bat baita, hain zuzen ere, Euskal Enplegu Sistemaren legea garatzea. Eta horretarako, Josebak esan duenaren harira, saiatu gara entzuten, eskarmentutik ikasten, eta aurrera egiten sistema publiko horren diseinuan. Eta aurreratzen dut, ondorioetako bat da, erabateko adostasuna dagoela haren beharraren inguruan. Berri ona beraz horretan, erabateko adostasuna. Hori berri ona da, baina badu beste alderdi bat ere, ezakit ona edo txarra den, arriskutsua den, baina bada, konplexutasunaren inguruan ere erabateko adostasuna dagoela. Beraz, adostasuna, abia puntu gisa, entzun diegu, enpleguaren alorrean lan egite duten 2 pertsonari, eta diseinuan aurrera egiteko erabaki genuena izan zen maiatzean, enplegu foroaren deialdian, iruditzen baizitzaigun foro horretan bildu egiten zirela administrazioaren, erakundeetako, pertsona horiek guztiak, baita ere enpleguan dihardutenak, ekintzak eta prestakuntzak egiten, enpresak, klusterrak, tira, eragile anitzak bildu genituen, helburu batekin, eta bazen 0 kilometro hori izatea, ezta? Eta ez da 0 kilometroa ere ez denbora luzea daramagulako transferentziekin, askoz denbora gehiago daramagu Euskadin horrelako esperientziekin, ez da? Eta egia da, azkeneko erkidegoa izan ginela, eskumena jasotzen, egia da, hala ere, ordura arte, gauza asko garatuta genituela, toki mailan eta barretan. Eta Eusko Jaurlaritzak ere, eskumenik ez bazuen ere, gailearen bidez eta langairen bidez, azkenean uztartu ziren horiek, lanbide sortu zuten, eta bide luze bat egin zuten, beraz badugu eskarmentua. Eta adostasuna dago ere legearen beharraren inguruan, ezta? Eta konplexutasunaren inguruan ere. Eta elementu batzuek lagunduko digute, pixka bat esparro bat ezartzen, ezakite, ez dut ere esan den guztiaren aurka, joan nahi, baina bai gustatuko litzaidake pixka bat kontrapuntu batzuk jartzea, ezta? Eta lege honek egiten duena da esparru batean, ezarri legaren arabera, izango direla errespetu handiagokoak edo gutxiagokoak ezartzen dire neurriak. Beraz, administrazioaren prozedura beharrezkoa da, legea beharrezkoa da, sistema antolatzeko beste kontua da ea zer nolako legea egingo dugun, ea egingo den korapilatzeko, ea egingo den beharra kontuan hartzeko, ea egingo den hain zuzen ere helburuak bideratzeko,
Eta kontuan izan behar duguna da, lege kasu honetan, gainera badirudi behintzat hauz gaudela horien beharren inguruan, kontuan izan behar dugu, arretan diz jokatu beharko dugula, enpleguaren legea egiten dugunean zertarako, beharrei erantzun diezaien. Hori delako legearen helburua. Eta zeintzuk dira beharrak. Lehenik eta behin, legea diseinatzeko, ikuspegi partekatuak nahi ditugu, ez da? Aniztasun horren izenean. Gure helburua da ikustea zein den iritzi partekatu hori. Eta prozesuan zehar eta aurreko kongresuan ere, uste dut ados etorri ginela gauza batetan. Eta da, garrantzitsuak direla pertsonak, garrantzitsua dela ere pertsonekiko gertutasun handiagoa, eskaintzea, eta baita ere, emaitza onak bilatzea. Iaz telematikoki, beketik, hain zuzen ere, hitz egin genuen printzipioei buruz. Ez garai hartan, esatekon sistema erekitzen ari ginena. Eta hontan ere, horri buruz hitz egin dugu, eraikuntza horretaz, ez da? Eta prozesu honetan, gure helburua izan da, ere aurrera egitea akordio maila horietan. Eta egia da, konplexua dela, egia da, ere batzuetan interesak ez duk esango kontrajarriak direnik, baina batzuetan egia da, merkatuan eragina duela, enpleguak ere merkatua sortzen duelako, ez da? Udalek beraien interesak dituzte, herritarrei dagokienez, noski, baina baita ere haien tokiko merkatua artikulatzeari dagokionez, enpresi dagokienez, unibertsitatei, klusterrei, eragile sozialei, sindikatuei dagokienez. Bakoitzak bere begirada du, eta erronketakoa da hain zuzen ere, eraikitzen bor komun hori, begirada horiek guztiak aintzat hartuz, aniztasun hori guztia aintzat hartuz, lagundu diezagun eraikuntza horretan. Beste, helburu batzen komunitatea egitea, lege proiektu honen inguruan partekatua ez bada, ez da aplikatuko argitaratu arren. Eta ez dugunez nahi ez ere ezean geratzea, garrantzitsua da partekatua izatea. Eta horretarako komunitatea. Komunitatea jorratu behar da. Eta horretan laguntzen digu ere kongresu honek. Prozesuan parte hartu zuten, hainbat formularen bidez, parte hartzerako adibidez 108 galdeketa egin ziren, eta esan bezala, prozesu honetan 3 erronka handi identifikatu genituen, sakoneko elkarrizketak ere egin genituen, Eta batetik 3 erronka ditugu nagusi, prospekzioa eta produkzionarekiko lotura hobetzea, beti kontuan izan da, pertsonekin egiten den lana. Eta egun eta erdi honetan ere ikusi dugu, ez dugula enplegu sistematik lan egiten. Ez dugula prestakuntza egiten. Hori ez dela gure helburua. Ez da orientazioa egitea. Gure helburua da pertsonei enplegua ematea. Pertsonak enplegatzea. Eta horretarako ezagutu behar dugu merkatuak zer behar duen pertsona horien gandik. Eta horrela, egokitu ahal izango ditugu enplegu politika horiek. Hau da, produkzioaren munduaren beharrak
ezagutu behar ditugu. Eta urteak daramatzagu hau esaten, baina badirudi ez dugula asmatzen. Eta esango nuke hori dela hain zuzen ere lege honek duen erronka nagusietako bat. Bestetik, berrikuntza. Berrikuntzaren erronka hau ere behin baino gehiagotan aipatu zuten galdetegietan eta elkarrizketa horietan. Gauza berriak egin daitezke, baina ez gara horri buruz ari gara politiken gauzapenaz beraz. Eta esango nuke berrikuntza behar bada ez dela politika berriak asmatzea, baizik eta orain egin behar duguna dela egokiagoak izatea. Eta agian gehiago asmatzea jomuga horiek betetzen. Hori behin eta berriz aipatzen zuten galdetegietan eta baita ere eragileen arteko koordinazio beharra, osagarritasuna. Atzo lehendakariak ere aipatu zuen, lehendakari ordeak ere aipatu zuen inaugurazioan. Kontuan izan behar dugu eragile ugari ditugula, gurea herrialde konplexua dela, eta ezakit eskumena berandu iritsi zitzaigulako, aldundia diru asko dutelako, eta ez daitezela aserretu aldundia mesedez, baina denek dute zer esana, denek esku hartzen dute enpleguaren gaian. Atzo uste du Javierrek aipatu zuela, ez da? Ia denetan dago enplegua. Ingurumenaz ari bazara, enpleguaz ari zara, eta logikoa da. Denek egiten dute zerbait enpleguaren alorrean. Eta horregatik da presakoa koordinatzea eta elkarri laguntzea, osagarritasunez lan egitea. Eta esango nuke bi erronka horiek oso konplexua direla. Eta azkarnoa denbora gortzen ari zaidalako. Enplegu politika aktiboak garrantziaren arabera baloratzen dira, ezta? Hor ikus dezakezuen bezala. Garrantzitsutza jotzen dira, baina gehienek ez dute gainditzen egoera orokorraren ebaluazioa. Prestakuntza geratzen da hor salbu. Beraz guztiak iruditzen zaizkigu garrantzitsuak, guztia beharrezkoak, baina gaur egun egiten den politika aktiboen ebaluaketak badu nola esan, hobetzeko margina. Beraz, zeintzuk dira funtseskoak diren lau aldaketa vektoreak. Zer egituratu behar du enpleguaren euskal sistema horrek behar berriei erantzuteko. Zerbitzuak hobeto funtzionatu behar du, lehen esan dudana. Berrikuntza ez da inbeste tresna berriak egitea baizik eta zerbitzua modu berri batean eskaintzea eraginkorra izan dadin. Bi egun hauetan entzun dugu, ez da? Eta aspaldian ikari gara esaten, hemen esaten ari garen aniko 30 urtetik gora, daramatzat esparru honetan. Eta hainbat lekutatik, hainbat posizioetatik, esango nuke luze hitz egin dugula honi buruz, eta oraindik ez dugu asmatu, eta asmatu egin behar dugu, hil edo bizikoa da, balio erantsia sortu behar da, eta zerbitzuen zehaztapen integralagoa egin behar da, funtseskoa. Ea ba, aurrera egingo dut hemen. Ea, guk legean ere beste zerbait proposatzen genuen, ez da? Badakizue, gure estrategia honetan, politika eskubide subjektibo gisa aitortzen zela politika hau, ez da? Enplegu politika aktiboa eskubide subjektibo gisa jasotzen ziren. Eta hori nola gauza daiteke, nola ulertu hori horrela. Uste dute bai Espainiatik, bai Europatik, bai Euskadiko estrategiatik ere, hitz egin dela horretaz, politika aktiboak eskubide subjektibo izateaz eta horrela sortzeaz, baina kosta egiten zaigu ulertzea
hori nola gauza daitekeen dena den, pertsonen eta parte hartu duten erakundeen 64%, iruditzen zaio aldaketa azeleratzeko garrantzitsua dela. Eta beste gauza interesgarri bat ere. Hau ejemplifikatzen dugunean, hau da, adierazten dugunean nola gauza daitekeen, lehen Javierrek aipatu duen bezala, bada IAT moduko bat, ezta? Bizitza osoan zehar egiten den ebaluazio moduko bat, ezta? Aztertzeko zer gaitasun maila dituen. Eta, ari zarenean horretan, badirudi pertsonen 67%ak deritzola elementu positiboa izan daitekela enplegu sistemarako. Beraz, elementu hau, legearen garapenean zehar lurrera ekarri beharko dugu, ezta? Eta zehaztu egin beharko dugu. Elementu interesgarri eta azeleragarritzat hartzen delako. Eta, galdeketan ere, beste alderdi bat aipatzen genuen, beharrezkoa iruditzen zitzaiolako legean sartzea informazio sistema. Hainbat batzordetan ere hitz egin da honi buruz, eta hitz egin da SISaz buruz ere, enplegu sistema nazionalaz. Pentsa, hemen ez dugula horrelakorik. Ez dakigu. Bueno, badakigu lanbideak zer egiten duen, baina ez dakigu zer egiten duten aldundiek. Edo zer egiten duten udalek. Ez dakigu. Beraz, informazio hori guztia integratu egin behar dugu. Gauza asko egiten ditugulako, diru publiko asko gastatzen dugulako, baina ez dakigu zer egiten dugun. Jakin behar dugu zer egiten dugun pertsonekin. Jakin behar dugu diseinatu ahal izateko ibilbide horiek eta egiten dugunaren efikazia ebaluatu ahal izateko. Beraz, elementu hau, informazio sistemarena iruditzen zaigu funtsezkoa dela eta hori legean sartu behar dela. Eta amaitzeko, galdetu genuen, galdetegi horietan, negoziazio kolektiboan politika aktiboak sartzeari buruz, eta hori ikusten dela urrun dagoen zerbait bezala. Ikuste dut hemen baudela sindikatuetako eta enpresetako erakundeetako ordezkaria, bai, ikuste dut hemen daudela. Pentsatzen da lotura hobea egongo litzatekela integratuko balitz eta hobeto erantzungo litzaiekela enpresen beharrei. Baina egia da bide hau luzea izango dela, niri ere hala iruditzen zait, eta ahaleginak egin ditzakegunak oraindik ere mugatuak dira gaur egun. Eta beste erronka handi bat, lege honek berarekin dakarrena berrikuntzarekin, lotutakoaz gain, politika aktiboez gain, eta eskubide subjektibo gisa aitortzeaz gain. Lankidetza eta gobernantza, koordinazioa eta gobernantza, eragile guztiak txertatzeko. Ez baita beti lehian jarduten, ez da, atzo lehendakari ordeak aipatzen zuen bezala. Kasu honetan, gauzatu egin behar ditugu politika aktibo hauek egia da, eta orain, iruditzen zaigu antolatu egin behar dela sistema. Baina kontuan izan da, ez dagoela soberan gaur egun inolako erakunde. Beraz, egin behar duguna da, ongi zehaztu, zertan den onena erakunde bakoitza, hori ondo antolatu, eta horrela, elkarren lana osatu ahal izango dugu. Eta erronka hori dugu ez gobernu gisa, bakarrik, sistema gisa esango nuke. Ekosistema honetan, ibiltzen ikasi beharko dugu. Baditugulako eragileak gauzak oso ongi egiten, baina ez modu optimizatuan. Ikusi beharko dugu nola egin trantsizio hori. Lehen esan duguna, ez da? Alkate askok badute enplegu plan bat, iruditzen zaielako beharrezkoa dela.
Eta egoera hori dutelako haien udalerrian, baina ez dute eskumenik. Beraz, guazen kontuan hartzera udaletxe horiek, udalerri horiek, gizarte eragile guztiak, guretzat funtsezkoa da ere konexio horretan lan egitea parte hartzen duten eragile guztiekin. Eta noski, baita ere, jakintzaren alorrarekin. Uste dut hemen ikusi dela, begirada politikoa beharrezkoa da ekintza, begirada aktivista, politika gozatzen dituenarena, eta beharrezkoa da akademiaren ikuspegi hori ere kontzeptualizazioan aurrera egin ahal izateko, politikak eguneratu ahal izateko. Eta printzipioak, bai, denbora pasa zait, ezta? Eta horretaz gain ere espezializazioa behar dugu. Bakoitzak egin dezala ondoen egiten duena. Lidergo proaktiboa. Galdetegietan denek onartzen zuten beharrezkoa zela sistemaren lidergo hori. Atzo lehendakari ordeak inaugurazioan ere aipatu zuen gainera esan zuen lan eta enplegu saila bere gain hartzeko borondatea duela, eskumenengatik ere badago kiolako, baina modu parte hartzaile batean. Guztiak parte har dezaten eta guztiak kontuan hartuz. Eta Maruk esan du, enplegu politika aktiboekin ez dugu enplegua sortzen. Beraz, hor izan behar dugu begirada zabalago bat. Enpresaren mundua kontuan hartuta, baina baita ere kontuan hartuta mundu ekonomikoa. Gizartearen begirada zabal hori izan behar dugu kontuan. Prozesu guztiak hartu behar ditugu barne ere, ez da? Lehenengo edo bigarren mailan uste dute aipatu dela. Beraz, beharrezkoa da begirada holistikoa hori. Ez da? Enplegua lantzeko orduan. Horiek dira oinarrizko printzipioak, enplegu legean garatzen saiatuko garenak. Eta dei egiten dizuegu, atzo lehendakari ordeak egin zuen, nik ere dei egiten dizuet guztiekin eraikin nahi dugulako lege hori. Eta hau da dena, eskerrik asko. Abrimos turno de... Orain galdera txanda, txartelak dituzue, galderak egin nahi bat dituzue, eta mikrofonoa ere zuen esku. La transformación de Lanbide exige más... Lanbideren eraldaketak giza baliabide gehiago eskatzen ditu. Atzo baliabideak bikoiztea hitz egin zen. Zer dagoen aurre ikusia, ideia eta asmo honetan bakarrik ez gelditzeko. Baliabideak bikoiztea, berbada diruan esango zuen, baina ez dakit. Nola nahi ere, lanbide hobetzen da beste oinetako bat. Eta horren gainean biratzen du, ez dut esan, baina lanbide da tresna funtsezkoa gure sisteman. Beraz, sineste horretan prozesu ambizioso bat jarri dugu abian. Tresna bera berritzeko. Eta lanbide hobetzenen, badago lerro bat, zerikusia duen hain zuzen ere, giza baliabideen antolakuntzarekin. Nola nahi ere uste dut hori landu egin beharko dela. Eta horrek zerikusia du prozesuekin eta prozedurekin. Nik uste dut analisi bat egin behar dugula, ezin ditugula trampak egin, ez dakit bikoiztu beharko den edo ez, baina behar bada bai langile gehiago beharko dira. Baina horren aurretik jakin behar dugu ze gauza diren funtsezkoak, zer ez den funtsezkoa. Eta zintzuk diren prozedurak. Hemen ere aipatu da, ze prozedurek xurgatzen duten gure denbora eta ez duten balio erantsia erantzten. Baina egoera aztertu beharra dugu, eta baita ere ze baliabide ditugu noski. Ezakit galderari ikote dagoen bestela nik
egingo ditut, 3-4 minutu ditugu egiteko. Javier Ramos enpleguaren politika aktiboei buruz hitz egin denean eta haien helburuaz hitz egin denean Euskal Estrategian dagoena, Alfonso Gurpegik esan duena, legean lurreratu beharko da, ITV bat egitea bezala langilei. Nahiko adibide grafikoa iruditu zait. Zertan ari zareten pentsatzen zuek aipatu duzue hori, azterketa bat, lehendakari ordeak ere esan zuen. Pertsona bati azterketa egitean ez bakarri langabei zer duzue gogoan. Bueno, gu pentsatzen dugu nolabait lurrartu beharko dugula gai horretan. Mundu hau aldatzen ari da. Eta eskakizunak aldatzen ari dira. Eta bizitza osoko lana, eta bizitza osoko gaitasunak bukatuz doaz eta eguneratu behar dira. Beraz, guk ebaluazio bat behar dugu gure kompetentzietan. Ikusteko ze eskakizun duen gure lanpostuak edo ze eskakizun izango duen etorkizuneko lanpostuak. Beraz, berak aipatu du ITV-a, nik aipatu dut kribatu bat egiteaz, ez inor kribatzeko. Baina ulertzen dut neurri unibertsal bat izan daitekela non pertsona guztiak bildu daitezen, proiektu pilotu batean lanean ari gara. Kosiok esan diguna, proiektu pilotoren inguruan, proiektu pilotoren bat lantzen ari gara, Europar programaren barruan, eta ari gara pentsatzen horrelako zerbaitean, diagnostiko batean, eta pertsona guztiek eskubidea izango dutena, bizitza osoan galderaren bat. Bueno, azkenean gobernantzaz hitz egin duzu eta erronka handi gisa deskribatu duzu. Lehendakari ordeak beti hitz egiten du gobernantzak idetasun horretaz. Horri buruz asko hitz egin da hemen. Erronka bat planteatzen dugunean beti sortzen da behar bat edo dago arazo bat. Zein da gaur egungo egoera? Zuk esan duzu mundu guztiak enplegu arloan lan egiten dituena ze disfuntzio aurki daitezke gaur egun edo zer hobetu liteke. Bueno, oso azkar nik uste du gain jartzeak daudela. Hainbat administrazioaren artean antzeko jarduerak egiten baitituzte eta antzeko pertsonak hartzen dituzte jomuga gisa. Beraz, nik uste dut ekuazio horiek ebatzi egin behar direla. Eta gainera, gain jartze horretan, gelditzen dira gune batzuk, edo arlo batzuk, edo pertsona batzuk, zeinen gainean ez dugun ezer egiten. Denek esku hartzen badugu, jadanek egiten dakigun horretan. Eta egiten jarraitzen badugu, egiten ditugun jarduera askok arrisku hori dute, gain jarri egiten direla. Eta zailenak edo egiten ez dakizkiguna bazter bat erauzten ditugu. Beraz, antolatu egin behar dugu. Hau guztia bikoiztasunak saiesteko eta batez ere, bereziki, itzalak saiesteko. Eta azkenik, kazetari bada. Bueno, noizko kazetarien ohiko galdera. Hau da, noizko, ze beti gauza bera galdetzen dugu kazetariok, bueno, epeak jartzen ditugu, eta beteaz, goaz, hau da legaldiaren hasieran, hitzemen genuen aurre proiektu bat egingo genuela, dirusarreren bermean, eta horrek iraungo du, sistema horrek. Baina eraginkorragoa izan behar du, arinagoa, hobeto konektatu behar du, beste sistemekin. Beraz, horren konpromiso hori hartu genuen, eta datorren urtearen hasieran aurre proiektua bidereko dugu parlamentura, eta beste aurre proiektua 2022 landuko dugu, idatziko dugu, eta urte amaieran
lege biltzarrera joango litzateke. Baina idazketa prozesu hori 2022an egingo dugu. Baina horrekin batera ezin bestean gogoeta bat egin behar da eragile guztien artean. Eta xede egokira eraman nahi baitu gobernantza hori, beraz prozesu paraleloak izango dira, ezin dira gelditu, legea landu behar dugu, baina paraleloan gogo eta prozesu bat egin behar dugu eragile guztien artean, hori 2022an. Lehendakari horretak epe hori jarri dugu, eta guk bete nahi dugu. Alfonso Gurpegi, enplegu eta inklusiorako sailburu ordea. Eskerrik asko.